Apirilak 14, asteartea. Gaur arte, ezinbestekoak ziren alorrek bakarrik egin zezaketen lan. Gaurtik aurrera, bestelakoak ere itzul litezke lanera. Beti ere, babes neurri zorrotzak bete behar dituzte guztiek. Gogorarazi nahi dugu, EH Bildu oraindik ere lanari ez berrekitearen aldekoa dela. Izan ere, arriskua handiegia da eta egin diren aurrera pausoetan atzerakada izateko arriskua ikusten du. Lazkaon zer? Lazkaon lanera itzuli dira herrigunean egiten ari diren obrak, gurutzekoak jada hasi dira eta iturgaitzagakoak egun batetik bestera hasiko dira. Denda batzuk irekitzera doaz. Adibidez, Ahoxuri Goxoki denda egun hauetan irekiko omen dute eta Golok ere laster irekitzeko omen da. Bestalde, azokak udalaren aginduz, ateak itxi zituen, azokari gabe geratu ginen, astelenetan Lazkaon egiten den azoka bertan bera geratu zen, bada, datorren astelenetik aurrera berriro azoka izango dugu astelenetan. Ez dira postu guztiak izango, elikagaiak saltzen dituztenek izango dira lehenengo hasiko direnak. Hori bai, babes neurri zorrotzak hartu beharko dira, Ordiziako azokan egin duten bezala. Erosle guztiak puntu batetik pasaraziko dira eta eskuak garbiaraziko zaizkie. Postu bakoitzean mahai gehigarri bat ezarriko da saltzailearen eta eroslearen arteko kontaktua eragozteko. Ordainketa ere ahal den neurrian dirurik ukitu gabe egitea gomendatzen da, telefono bidez edo hori badakigu azokaren dinamikan ez dela erraza, baina gomendio moduan hor geratzen da. Udaltzaingoak izendatuko ditu postu bakoitzaren gunea, nun jarriko den saltzaile postu bakoitza. Bestalde ordutegia ere zehatza ordutegi jakin bat izango du azokak, goizeko 9-etatik 12-etarako izango da, eta saltzaileek ere postua jartzera ezin izango dute nahi dutenean sartu, ordu jakin bat izango dute sartzeko. Bestalde, gainera, saltzaile horiek eskularruak eta maskarak erabili beharko dituzte salgaiak ez kutsatzeko. Gainerakoan, norbera babesteko materiala astero iristen ari da, baina 250 ekipamendu bakarrik iristen dira, eta ez dira nahikoa herriko behar guztiei erantzuteko. Orduan, lehentasuna jendaurrean lan egiten dutenek izango dute eta haiei banatuko zaie bereziki udaletik material hori. Eskerrik asko eta ostegunean izango dugu datorren bilera eta berriro emango dizuet haren berri.